Kaixo Gremlins. Gaurko bideoan 1917 urtean gertatutako bi iraultza oso garrantzitsuak ikusiko ditugu, kasu honetan Errusian. Lehenengoa otsailean eta bestea urrian. Beste bideo batean ja ikusi genituen zer nolako arrazoiak zeuden bi iraultza hauek gertatzeko. Gaurkoan, ostera, iraultzan gertatukoari buruz hitz egingo dugu. Ze gertatu zen 1917ko otsailean? 1917ko otsaileko iraultza zarismoaren eroaldia signifikatu zen. Petrogrado hirian 1917ko otsailaren 23an sekulako manifestazioa egin zuten. Manifestazio honetan ogia eta bakea eskatzen zuten, eta ia gehiengoak emakumeak ziren. Manifestazio hau ondoren greba orokorra antolatu zuten langileek otsailako 25ean, eta otsailako 26ean altxamenduak antolatu ziren kuarteletan. Otsailako 27ean gobernu provisional bat antolatu zen. Gobernu horretan pertsonai nabarmena Kerenski zen. Zarrak abdikatu egin zuen eta behin-behineko gobernu batek zuzendutako errepublika izendatu zen. Gobernu berriak hauteskunde konstituziogileak deitzeko konpromiso hartu zuen, Errusia demokrazia parlamentarioa bihurtu zedin. Gobernu berri horretan alderdi burgesak ziren nagusi, kadeteak adibidez, baina eseristak bazeuden. Zenbait erreforma politiko eta sozial egitariekin zion, baina aldi berean gerrako aliatuekin zituen konpromisoi eustea erabaki zuen gobernuak. Horrek ezinezkoa egiten zuen biztanleen bizi-baldintzak hobetzea eta biztanleek aspalditik eskatutako nekazaritza erreformari ekitea. Beraz, herritarren nahigabea areagotu egin zen, eta Sovietak gobernuak boteretik kentzeko exigitzen hasi ziren, beti egon baitziren gerran jarraitzearen kontra. Zarrak boteretik kendu zuten indarren batasuna hausten hasi zen, eta botere dualtasuna sortu zen behin-behineko gobernuaren eta Sovieten artean. Boltxebikeak Soviet gehienen babesa irabazten joan ziren. Haien buruzagia Lenin erbestetik itzuli zen Errusiara eta apirileko tesiak proposatu zituen. Zer proposatzen zuen Lenin apirileko tesietan? Alde batetik, behin-behineko gobernua agintetik kentzea eta langile eta nekazarien Sovieten gobernua ezartzea. Bestetik, Alemaniarekin bakea sinatzea. Gainera, lurrak nekazarien artean banatzea, edo lantegien zuzendaritza langileen esku ustea. Banka nazionalizatzea ere proposatzen zuen, eta imperioko nazionalitateak onartzea. Boltxebikeek 1917ko urriaren 24ko altxamendua prestatuta zuten. Hurrengo egunean 25ean neguko jauregia eraso zuten. Horretarako Sovieten laguntza behar zuten. Sovietek beren milizia armatua sortu zituzten, Guardia Gorria deiturikoa. Matxinatuek Petrogrado hiria okupatu zuten, neguko jauregia hartu, urriaren 25ean eta behin-behineko gobernua kendu zuten boteretik. Iraultza bat-batean zabaldu zen Moskun eta herrialdeko gune industrialetan. Langile gobernu aldarrikatu zuen Petrogradon bildutako Errusiako Sovieten bigarren biltzarrak. 1917ko azaroan behin-behineko gobernuak biltzar konstituziogilea osatzeko deitutako hauteskundeak egin ziren. Boltxebikeek 125 aulkiak lortu zituzten, baina iraultzaren aurkako taldeak duman nagusituko ziren beldurrez, Leninek biltzarra desegin zuen eta pluralismo politikoa desagertu zen Errusia Sovietar berritik. Boltxebikeak nola boterera heldu ziren ikusi dugu, baina zeintzuk izan ziren eurak egindako lehenengo neurriak. Gobernu berriak lehen neurri iraultzaileak hartu zituen, lurrak desjabetu eta nekazarien artean banatu zituen. Lantegiak langile batzorden esku geratu ziren ere bai. Bestalde, Brest-Litovskeko ituna 1918an Alemaniarekin sinatu zen. Errusiak lurralde ugari galtzea onartu behar izan zuen. Estatuaren kapitala desjabetzea, lurjabeen lurrak desjabetzea eta lurra nazionalizatzea, kapital finantzarioa desjabetzea eta bankuak nazionalizatzea, garraioak desjabetzea, kredituak desjabetzea, batez ere atzerritarrakoak. Boltxebikeak boterea lortu ezkero, gerra zibil bat bizi izan zen Errusian. 1918ko hasieran zarismoa itzultzearen aldekoak, lurjabe handiak, armada eta abar, eta liberalismoaren aldekoak burgesia,
armetan altzatu ziren Sobieten gobernuaren kontra. Eserzitu hau Armada Zuria deitzen da. Armada horrek tropa frantsesen, britainiarren, japoniarren eta ipar-amerikarren laguntza izan zuen. Eta Sobieten gobernua babesten zuen eserzitua Armada Gorria deitzen zen. Armada hau boltxebikeek antolatu zuten eta Trotsky zuen buruzagi. Gerra Zibileko 3 urteak oso krudelak izan ziren herritarrentzat, bai elikagai urritasunagatik, bai borrokan hildakoengatik. Armada Gorria 1921 garaipen militarra lortu zuen, baina gatazkak erregimen sobietarra gogortzea ere ekarri zuen. Eskerrik asko bideo ikusteagatik eta zuen gustokoa izana espero dut. Gustatu baldin bazaizue bideoa, eman like eta suskribitu. Agur!